Etxekoentzat oso egoera larria da semea edo alaba ziberbullyinga jasaten ari dela konturatzea. Eta susmoak izan ezkero, zer egin? Hasteko ikastetxearekin harremanetan jarri. Ikastetxeak beti konfidentzialtasun zorrotzez jokatu behar du. Lehenik kasua egiaztatu behar da. Eta egiaztatzean babes ekintzak ezarriko dira. Kasuaren larritasunaren arabera beste bide batzuk ere badaude. Salaketa jartzea komisarian. Salaketa fiskaltzan. Kexa arartekoari. Kexa genero indarkeriaren biktimen arretarako zuzendaritzan. Ziberbullying kasu bat ondo itxi behar da. Neurri zuzentzaileak ezarrita ere ikastetxeak gogoeta eta hausnarketa bultzatu behar ditu denen artean. Baina gogoeta nola? Bizikidetza landuz. Bitarteko elektronikoak modu positiboan erabiltzen irakatsiz. Kritiko ager daitezen pertsonen eta batez ere emakumeen kontrako indarkeriaren aurrean. Ikasle batzordeak sortuz eta ziberbullyingari buruz elkarrizketak sustatuz. Gazteak ondo prestatu eta motibatu egin behar ditugu. Ikaskide baten sufrimendua azaleratzea ez da txibatzea. Sufrimendua salatzea da.